Etxeberria andereak dauka hitza. Arratsaldean guztioi. Eskuartean daukagun gaia, ESEP, euskara sustatzeko ekintza plana. Eta hasteko komeni da gauza batzuk argitzea, oso evidenteak eman ezakete ere. Zertarako diseinatzen dira ESEP bezalako planak? Berez, euskara normalizatzeko. Pixkanaka, euskara gaztelaniaren parean jartzeko. Eta zergatik? Euskara hizkuntza gutxiagotua delako, hizkuntza minorizatua delako. Euskara eta gaztelania ez daude pareko egoeran, ez daude berdintasun egoeran. Desoreka egoera hori orekatu nahi badugu, politika desorekatzaileak egin behar ditugu. Ustez politika neutroak egiten baditugu aldiz, desoreka egoera hori mantendu eta elikatu egingo dugu. Bi hizkuntzak minorizatua eta maiorizatua berdin tratatzea ez da orekatzailea. Horregatik egin behar dituzte erakunde publikoek euskara sustatzeko planak. Horretarako erabil daitezke legeak eta arauak. Eta horregatik bideratu behar dira baliabide publikoak euskara sustatzeko plan horietara. Hortaz, onartzen dugu euskara hizkuntza minorizatua dela, normalizatuko bada politika proaktiboak behar dituela, eta erakunde publikoek normalizazioa sustatu behar dutela horretarako dituzten tresnak erabiliz. Arauak, plangintzak eta baliabideak. Hori da abiapuntua. Hemen, benetako arazoa da euskaldunok ezin dugula euskeraz bizi. Eta hizkuntza politikaren zeregina da hizkuntza eskubideak bermatzea. Orain arteko hizkuntza politikarekin jarraituta ordea, euskara ez da normalizatuko. Intentsitate gutxiko politikak egin direlako, eta oztopoak bultzadak baino handiagoak direlako. Herritar gehienek ez dakite euskaraz oraindik. Eta erdal elebakartasunaren aldeko diskurtsoa zabaltzen ari da gure artean. Politika ausarten garaia da, hizkuntza politika berria behar dugu, ambiziosoa. Euskalgintza eta soziolinguistikako adituak bat datoz diagnosian. Egungo baldintzetan euskerak goia jo du. Horren bestez, garai batean lau haizetara zabaldutako leloa, pixka bat ez mutxo, gaur egun pixka bat gutxiegi da. Ez da nahikoa. Eta zergatik diogu hizkuntza politika berri bat behar dela. Orain artekoarekin jarraituta euskera ez dela normalizatuko. Errepasa ditzagun datuak. D ereduan ari dira Araba, Bizkai eta Gipuzkoako ikasleen ia 2 eren. Hala ere, D ereduko ikasleen laurdenak euskara maila kaxkarra dute. B ereduko ia erdiek ere bai. Eta A ereduko 86%. 2. Lanbide heziketan eta unibertsitatean urrats berririk ez da egin aspaldian. 3. Euskaltegiek ikasle galdu dituzte azken hamarraldian. 4. Enpresen 1% inguruk soilik dituzte euskera planak. 5. Administrazioko arlo batzuk euskalduntzeko prozesuak motelduta daude. 6. Euskarazko hedabide gehienak kinka larrian. 7. Duela 10 urtetik hona euskararen kale erabilera geldiune batean dago. Trabatuta dago. 2001ko erabilera 2011koaren berdina izan da. 13%. Datu hon argitan, euskalgintzan kezka partekatua da. Estrategia batzuk agortzen ari dira. Eta euskararen normalizazioa bidegurutze batera iritsi da. Garai interesgarrian gaude, euskararen normalizazioan lanean aritu diren eragileen artean, zabaltzen ari da hausnarketa partekatu bat egiteko beharra. Gogoeta sakon eta zintzoaren beharra. Oraintxe da momentua, datozen hamarraldietara begirako estrategiak zehazteko. Eta testuinguru horretan ulertu behar dugu Eusko Jaurlaritzaren ekintza plan hau, ESEP, datorren 10 urtetarako bide orria izan nahi duena. Horregatik uste dugu, datozen urtetarako bide orria behar bezala lantzeak egundoko garrantzia duela. Garrantzitsuegia dela, arinegi lantzeko. Hausnarketa sakon, zintzo eta partekatu egiteko gonbite egiten diogu gobernuari. Beharrezkoa da, eta gu prest gaude horretarako. Euskara sustatzeko ekintza planari 2 hutsune nagusi ikusten dizkiogu, batetik hutsune bada prozedurarekin plana bera egiteko diseinuarekin lotutakoa eta bestea da edukiei dagokiona. Edukietatik hasiko naiz. Alderdi positiboak onartzen dizkiogu, baitu alderdi positiboak, baina egiturazko hutsuneak ditu. Normalizazio prozesu egoki batek 4 zutabe ditu. 1. Korpus juridikoa, lege markoa, arauak. 2. Plangintza.
3 baliabideak eta 4 herri gogoa. ESEPen aurreneko 3 nabarmen azpigaratuta daude, bereziki korpus juridikoari dagokiona. Eta ez da ESEPen kontua bakarrik, orain arteko hizkuntza politikaren ezaugarri nagusietako bat izan da arauaren bidea erabili nahi ez izana. Sustapena, borondatea eta laguntza dira ardatzak. Araua erabili ezean ordea ez dugu aukerarik izango euskara normalizatzeko. Beste gauza batzuen artean, Espainiako eta Frantziako estatuek zorrozki arautzen dutelako haien hizkuntzaren alde. Normalizazio prozesu egoki baten bigarren ardatza plangintza da. Eta ESEPen helburu eta epe zehatzak falta dira. Xabier Mendiguren bereziarturen hitzak berreskuratuz esaten du, egite hutsak ez gaitu helburura gerturatzen. Ez da lan egiten epe zehatzekin. Beti esaten dugu, ari gara, beti gaude atzo baino beto, baino ez dakigu noiz iritsiko garen helmugara. Esandakoa, helburu eta epe zehatzak falta dira. Noizko aurre ikusten dugu gure hizkuntza politikarekin herritar guztiek euskaraz jakitea. Noiz lan egingo du administrazioak euskaraz. Noiz aurre ikusten da EAEko enpresen laurdenak euskalduntze planak izatea. Noizko Osakidetzako pediatria zerbitzua euskaraz. Eta normalizazio prozesu egoki baten 3. ardatza baliabideak dira, euskara normalizatzeko baliabideak behar dira, orain arte, horiek kasu gehienetan ez dira nahikoak izan eta ez dira ondo inbertitu. Adibidez jartzearren, oraindik kontratatzen dira euskara ezagutzen ez duten pertsonak eta gero dirutza gastatzen da pertsona horiek euskalduntzeko. Uste dugu oro har, ESEPek indarra jartzen duela erabileran, laguntzan, euskaldunen konpromisoan, sedukzioan, eta herri gogoa sustatzea, motivazioa eta jarrera lantzea garrantzitsua da, horretan ados gaude. Baina horretaz gain hizkuntza bat normalizatuko bada, beste 3 ardatzak ere baliatu behar dira. Lege markoa, plangintzak eta baliabideak. Labur bilduz. ESEPek orain arteko hizkuntza politikaren hutsegite berberak errepikatu egiten ditu. Orain arte egindako hizkuntza politikaren jarraipena proposatzen du. Eta nolabait da gaur eguneko geldiunea luzatzeko estrategian jarraitzen sakontzea. Bestetik edukiak eduki, lehen aipatu dut ESEPek 2 hutsune nagusi zituela eta horietako bat ekintza plana berat diseinatzeko prozesuari zegokiola. Eta besteak beste, ESEP diseinatu zen garaian lurralde honetako indar politiko garrantzitsu bat, ezker abertzalea, erakunde publikoetatik kanporatuta zegoen. Ezin izan zuen ESEPen diseinuan parte hartu. ESEP hankamotz jaio da. Eta hemen gauden guztiok, hizkuntza politika adostua egiteari enbesteko garrantzia aitortzen diogunez, zer gutxiago, ezker abertzaleari ere prozesu horretan parte hartzeko aukera irekitzea baino. Datozen 10 urteetako bide horria da. Ez gaitzala presak, arinkeriak edo alderdikeriak gauzak hala moduz egitera eraman. Gu pres gaude euskara normalizatzeko balioko duen ekintza plan ambizioso bat diseinatzeko, eragileekin, eremu ezberdinetako erakunde publikoekin eta Eusko Jaurlaritzarekin batera, EAJ eskua luzatzen dizugu euskararen berreskurapenean benetako aurrerapausoak egiteko. Eta bukatzeko, ESEPen oinarria den euskera 21 txostenak jasotzen duen esaldi bat ekarriko dut hona, eta esaten du, onartu beharra dugu gure gizarte hau ez dela benetan elebiduna izango beste 25 urtean. Hori di euskera 21ek. Berriz erangoet, onartu behar dugu gure gizarte hau ez dela benetan elebiduna izango beste 25 urtean. Eztabaida dezakegu ados gauden edo ez, posible den edo ez. Baina ez da serioa hizkuntza politikaren inguruko hausnarketa batean lortuko ez duguna definitzea. Definitu beharko litzateke zer lor dezakegun datozen 25 urteetan. Hitz egin dezagun beraz horretaz. Defini dezagun helburua. Eskerrik asko. Eskerrik asko Etxeberria andrea. Erantzuteko txanda Euskal Sozialista